Konnichiwa, txoriene. Txintxine? Biduzelako showa. Kill Bill! Bueno, baina gero horrek niri zeman jateko, zerbitzare hile bat tokatu zain. 2022tik duintasuna galtzen txorienen. Hemen txegara, beste behin, errezeta japoniar batekin, gaurkoan, agizue, ostegunetan itxen dugula errezeta biralak, eta gaurkoan, birala joan da Japoni aldera, eta sushi batein bidago. Bai. Zu? Bai, ospina eta rosa. Hori da. Gure japoniarra pixkat oxidatuta daukagu, baina horretaraino iristen gara. Hor gauz. Eta, holan, berezitasuna sushi honena, da labandoiala. Labean inago sushi bat? Jendia jolan, batzuk badauz, sushia jo bai, guztoko jaten probatzea, baina gordiniko lan jatia, ez dakit, atzera botatzea ozta, betu. Hau, zuentzako, sushia, baina laberatutakoa. Ikusiko dugu zelan izan da, kontakotzu zelan ingoten? Bota. Lehen da bizi, arroza egoziko. Bitxartian, izokina sentimetro bateko laukitan satitxu eta soja saltzakin eta saltzak gazigozoakin nahasiko. Gero arrozain jadauenean, labeko erretilu baten jarriko oinarri bezala, ospinakin eta sukriakin nahasi eta gainean izokinen jarriko. Mahonez eta saltza pikantia bota gainetik eta 20 minutuan 200 gradutara. Gero, zerbitzatzeko luzokerra eta aguakatea zati luzetan ebaki eta algakin jan, sushia izango bazan moruan sotz batzuekin. Eta bitartean beha ekarri dut luzokerrak badauz desberdinak. Munduan daude luzoker txikia, luzoker handiak. Hau gurea da, gure etxean nolakoa, bintzat hauek. Hauek ez diezu etxean. Norbait lapurtzera etxean etorrizkero, olako bat eskuan izatea. Hobe, honekin agertzea baino, honekin parre gehiago ingo zuen, honekin agian baita parre. Parre apurua bilurra, bai saltuko. Bueno, en fin. Ez que barkatu horretan bentzatzen abi. Gauza lizunetan abi bentzatzen. Zeba? Bai, WhatsAppeko beltza, bale, ointxe, bai. Batek esaten dago. Ez da gizatik esan da benuri. Errezeta, eta orduan, errezeta danez apura tartean engu beste errezeta viral bat, dala olako lusokera entxalada japoniar askar bat, segun hau izango da, arroza egozi da, ez dauka misterio handirik, orduan... Eta arroza normal egozikoz, ez tozu egingo lengunean inoen moduan, ez? Ola, sushi eiteko... Ez, hori, gero, bai, arroza normala, azkenean viralak, badakitzu, errezeta viralak eta itxen dienean, da, nahiko errexak eta izaten dielako kosinatzen, orduan da, arroza egozi, eta gero, arrozaia hotzian dauenean, bai, laburpenean zauten bezala, azukriak eta ospinakin nahazitzen da. Bai. Horako zelan ditzen zauri? Susitzua, hori da. Orduan, holaxe izango da. Baina gero labera doa. Gero labera doia, bai. Bitxia. Bueno, ez nik egia da, gaur egun susiana, hor Durangon badukau holako sushi jatetxe bat, txorienen hasi ziren, eta txorienen egon ziren, hasi zirenean. Hau ez da pitxorren emaztiana, zeo? Ez, nirak edala ez. Hau izan ziren sushi galerikoak, gero jatetxe bat ireki zutela, baina ziren hasi izan, esan jatetxe bat, zan sushi egiten zuten, eta eramateko... saltzen zuten bakarrik etxera eramatekoa, eta txorienen izan ziren, beraien proiektua saltzen, eta egiala ondo juntzitzaiela, eta gero jatetxe ireki zuten, eta orain jatetxean egiala aukera dago bertan jateko, ero etxera eramateko. Eta gainera Durangotik, urrun daula, nire koñatiak esan zuztan, nire koñatia Lurdesek, nahian bikotiak, bidaltzen da bela bebai arrasatera. Arrasatera ino? Horrek? Baina eskatu jozu, uste dut, minimo dela 250 euro edo gastatia. Eta batzutan, igual, txokua da lagun pila baten artean eskatzen zabiela, ze egixa da arrasaten supermerkatutan da badabuela sushia, baina beste ez da jatetxea da. Hainbeste gustatzen jaken, hori bagoetzen diela, da batzutan Durangotik eskatzen da bela. Nik eskatu izan dut egia da, noizean, gure etxean, ostialetan, ez ostiralero baina badaukago saiatzen gara, mantentzen ohitura hori, sushia denoi gustatzen zaigulako, eta holan kapritxo moduan sushia, eta noizean behin hortik hartu izan dugu, eta nik iten duan deitu, eta bertara momentu batean joan, eta jaso. Eta hor, badauzkate epelak, badauzkate aragianak, ze beti normalean sushia beti identifikatzen du itxaski batekin, ez? Arroza eta itxaski bat. Baina badaude hori da, sushia mundu zabal bat bada, klasikoak ero ohikoenak normalean beti izaten dira, izokina, tuna,
tuna, gero berdela, erolakoak eta veganoak, horrek makiak izaten die. Bueno, aguakatarekin. Hori da, algan hori daukina kanpotik eta barruan bakarrik osagai bat, eta horrek gauten lusokerrak inbe bai. Lusokerra eta aguakatea tipikoa dira, gero baita honek nola da, txakarekin eta olakoakin baiten dituzte. Egia da mundu bat, baina egia Zurimiarekin, ez? Bai, jatetxeakoak behintzat badira bereziak izaten dituzte eta gaina aldatzen joaten dira. Hau da, badauzkate batzuk betikoak direna, baina gero besteak aldatzen joaten dira, sasoian arabera, eta guri gustatzen zaigu noizean behin olan gauza berriak eta eskatzea, eta esperimentatzea, zaporekin, eta hor, esan dagoa, aragiana badukate, uste dut baten bat azpizunakin egindakoa daukatela, eta epelak baita, batzu die, holan legunean ingen duna, lehenko ostegun biralean, frejituta, kasu hortan, bakarrik oinarria eta gaineko hotzazi joan, baina badukate beste hon bat, maki intzurako, azkenean makia, esan dezagun da, nori alga hori, eta hau bilduta hori, borobil hori izaten dena, hori kurruskari daukaten bat, orduan, eta aina epela etortzen da normale, orduan suposatzen dut, ez dakit. Ezagutzen duzu, mai joko bat dau, sushi go deitzen dana. Bai, eta die sushi karta joku bat, simplia da, baina sushiak die, hemen baduzkagu urreak, kopak, honek espatak, eta horrek. Eta han dauki sushi desberdinak. Bueno, jokua desberdinak, baina politxa da, eta holan ikaste dituzu desberdinak. Zer dauz, makiak, niramak, idoiak, ez dau, sekula sushi hartzen, ze gordiniko lan arraina da, ezagu gustatzen, baina nire mai esatzen zedan sashimi bat, zedan nori bat, zedan dana gukanak, ez dakit, danak ezagutzen ditu jokuagatik. Bai, ondo da, ze horre eskenean esaten, hemen entzuten dozu, makiak eskenean izango ziren, horre biribilkiak eta barruan, kanpioan nori alga, ero ez duzetan, eta gero barruan arroza eta gero horri biltzen zerbait, ez? Patrik izan alda barazkia, ero itxaski bat, ero ezberdina. Gero daude nigiriak. Nigiriak izango zen oinarri bat arrozona eta estalita, normalean, esan dakoa, arrain xerra batekin, eta hori. Gero daude sashimia. Sashimia izango zen arraia gordini. Izango zen olako takotxoa. Hori, eta normalean ez da fin-fina izaten, holan, koska egiten nabarik egena arraina da, loditxua izaten da. Hau, ezberdina da, hau nola da, globo arraia, Japonian guk aukera izaken duen hori dastatzeko, baina bakizu hori manipulatzeko karne berezi bat behar da, ze bestela hori dauka olako membrana bat, ikutu hori apurtzen baduzu eta aragira irekitzen baza, jaten duzu eta hilitza, zulora zoaz. Edo zeinek ezin du manipulatu arraia hori, eta hori fin mozte zuten, transparentea zen, hartu, altzatzen zen nuen, eta bestaldi ikusten zen dunia. Eta, bueno, egia da fama bat zeukala xuxe, baina ni dastatu nituen, eta esan, ni egaluzian gehiago gustatzen zaitu, sabore aldetik oso fina, egia da, eta Bazeukan, hori... Sushia gustatzen jat, baina lehen esadozu moruan, arrainaz aparte, aragixekin da itxen die, lengunean joan nintzen nire nebakin, andonikin, jatetxe batera Bilbon dauena, eta bat, eskaini zuzkuen gukan bat, gukana da, holako, rollito bat antzerako, baina holan jambizuna, ez dakit nola saldu, holan da, gero gainean eukitza ditxula, holan betegarri batzu. Nori estalila da, hori. Eta noria izan biharrian, zan lupia, holan fin-fina. Biltzen zuena kanpotik. Eta gero gainean, zaukan fua zati bat, holan, potolua, eta gero zen erreta. Daitzen dutzen momentu, bueno, hori izan zen nire gustokoena benetan. Baina, izokinak da, normalian nik etxean sushia ez, baina tartarrak eta pila bat itxe ditugu, eta holan, oza, nik normalean izokina erosten dut, azal barik eta datorrena, hori, azul barik, arantza barik, garbituta, eta gero holan, mozten dozu, hau da, azpizuna nik guztot horregatik deitzen dela, zeda hain xamurra, eta oso ona da hori, sentimetro bat, edo 0,5, edo, bueno, puxketa haunditan. Hori bakarrik berakatzakin pixka salteatuta, eta barrua holan pixka gordina aldera aterata, eta nik, baina izumeak beti plantxan inbeharria, hartu eta batzutan holan ataratzen diet, eta gure etxean ohitura daukagu, eta guk izokina barrutik erdi, azpizun bat izango basan moduen, gorriska aldera ataratzen dugu, lehorra jatea baino hobeagoa bada, kalidadeko izokina baldin bada, eta horrela salteatuta oso gustora jaten duten zerbait da, eta hori mokautxoak, eta Ia guk oitxura daukaula, etorrezan lenguanekin lagun bat, eta klaseko bat, eta ikusi zuen nola, gordina dau. Bueno, lasai, ez da horre, soluzio badukat, plantxan gehiago, pripra, eta venga, segi.
Bueno, hor, nigiriak eta esan ditu horre diena, oso ohikoa dira olako oinarri bat arrozana eta ero gainean xerrat. Hoietan berez esaten dute gainera busti behar dana, hor, ze beti bakizue, sushia soja saltzan bustitzen da, aldala beti arraia busti behar dala, arroza ez, bestela, desegin alda. Orduan beti makiltxoekin, nik hori entzun izan du, behin baino hoi hautan, ez? Makiltxoekin jan behar dala, ze bestela metala erabiltzen bauzu, zapore aldatu itxe zaiola. Bakizu zein dan tresnarik onena? Eskua. Sushiak eskuekin jateko edukazio honekoa da, Pintza hau, tak! Bai, hori esaten dute, Sushia eromakinekin edo eskuekin, sekula ez, sardeskarekin. Sardeskarekin ez, ze zapore aldatzen zaiola. Nik, horren bestena inoko, ez dakit, gure etxean, ekik eskuarek jateitxo normalean, baina bestela urritu geratzen bazaio, sardeska hartzen du, ras hartzen dio, eta nik dastatu izan dut sardeskarekin bebai, eta nik nuke jakingo, horrek zapore aldatzen dio nero esaten, hor ja izan behar gara pixkat, ez esateutena, kabiarra jan beharra, egurrezko koiara batekin, ez da izan. Eta aurrekoan esan otzun, egon nintzela olako ardo dastaketa baten, lagun bateko ospatzen zauela eta. Eta berak esan zauen, berak bai itxen zitxula olako dastaketak edo katak, uranak. Ur desberdinak dastatu, eta... Ez dakize glaziarretako ura, eta hori guri... Baina... Ekarri zitu nahiak egun batean, pila bat, ez da inuga. Eta nik esan otza, baina, hainbeste desberdintasuna uren artean, edo... Eta berak esan oztan, bai, nik adibidez, ez dakizen marka, supermerkatuko marka bat esan oztan ezaguna, nik hoi sekula ez hori dau, naskagarria da nego, naskagarria bezala, ez dakit, ura da, ez? Bai, baina batzuk badaukate, kimiko kakotxa artean aldera, ez? Badaukate, ez dakit, botatzen diotelako, ez da, zerbait, mineralizazio aldetik, ezberdina dira, ez? Segun iturri hori nundago, ur hori nundik jasotzen da, inguru horretako ezberdintasunak. Ez dakit, holako... Hombre, esateko moduan... Nik egizan, botillako ura lehen, atzera egin zidan. Nabaritu genuen, botillako ura esan, botillakoa, seguk etxean beti iturriko eran dugu. Eta, atzera egin, eta ez da, gauza, etxean ez dago oitxurek egizan, botilla inoiz erosteko. Ez dugu, ura eros izan dugu, portan kanpoan jun izan garenean, juten zabela, eta ez dakizula uria aurkituko zuz, hemen bakizu Euskal Herrian iturriak edo zeintokiten dauzkazula, baina, Mallorca aldera jun, ez da inora jun Mediterrane aldetik, eta hor kalean ez dakizula aurkituko zun, guke autogaranean garrafak eramatik ju, pare bat espada, 5 litrokoak. Hoiek, ez dakizunez, espada eramaten duzu beteta, ez dakizulako iturriak ero aurkituko ituzun. Hemengo oitxura hemengoa da kalera urri gabe ateatzea, ze bakigu edo zein herritan iturria euskaula, baina hemendik kanpora hemendik bera junda... Iturriak egon da, gero, hori grifoko ura etxien zauzenean da eratia, nire akordetzanaz, joen ginela, salobreinan ere gurasuek etxea daukie, eta joen ginen 2008ko udan Deniz eta Bixok, pandemia gara izan, ezin zan asko bidaiatu da, nire gurasuen etxera joen ginen. Eta akoratzen az, gaba baten, zehan beti eroste ditugu 5 litroko garrafak, zehango grifoko ura da oso gogorra, da ezin ja eran, ze zapore txarra dauka. Eta akordatzen az behin, ez natu zela olako goixeko ordu bixetan, kriston egarrixakin, gabasan, urten ginen juergan, ez juergan, baina faltzen ardaua da, egarrixa zaukon urtiak. Eta orduan, ez natu zen, joen zan grifoko ura eratera, eta zizan, zaukogun egin gurik, da zizan, ez ni eraten. Ez eraten egarrixak entzeko hori. Zukaldera jeitsi, oskailu zabaldu, da ura zizan eraten, ze hori kristoneko egarrixak zaukuen da, grifoko ura, ezin eran, hain txarra. Hain txarra zan, ezin zabela eran be. Bai, alene, atzo esaten duen, Patri, horako momentutan, erango zuen, egia esan, ur hori, Elvisen sandwicha, aurkitzen duzuna. Hola, dagoetan, etortzen zaenean, edo zer, oskailu iriki, eta ni, egia esan, ez neotza asko gustatzen zaite eratea, noiza, hotza egoten danean hartu, eta tragoska hon bat ematea, asko gustatzen zait. Baina badago hori, eta hiriburuetako jendea nik laumanokan Barcelonakoa eta etortzen zen, eta ikusten ninduen nian itxurriko gura, eta zen, zeiten duzu, itxurriko gura, hemen ez da bara sekula. Hemen txe, arraina, listo, orduan botakotza goentxe, soja saltxa, botakotza bai, saltxa gazigoso hau saltzen da biena, udaberriko biribilkiak eta... Siratxa alegia? Ez, ointxe botakotza siratxa, hau ez da siratxa. Hau da, saltxa gazigosoa deitzen da. Hori. Eta siratxa bai, bentxe sartukotzat. Vale. Hori. Eta hau gazigosoa barik da pixka... Pikante gozoa. Nik, nik, siratza eta zitzegin bardu. Orduan zerbait eta zitzegin bardu duzu, zegin bardu duzu horrena. Probatu. Bai.
Atzamarra sartu beldurra gabe, Hartu. eta sartu ahora. Ez, hartu dut siratza bakarrik. Hartu dut nik. Hor hobeto gongo da. Pixkat, ez? Orekatua. Orekatua hoa. Lehen, atzamarra sartzea bakarrik siratzai, esatezu. Egia da, konparazioa gure garaian, pikante, saltza pikante bakarra, tabasko izan gendu. Baina itxoinen, zigor, apurtzu bat moztiarren. Komeni da apur bat probatzia, soja saltza eta barnean dauzen errezeta honeitan, bota bidagatza gero. Orduan, lehenengo, bota da soja saltza, ikusi zelan dauen gatzez, soja saltza gaukitzen dau gatz desente, eta orduan, nik ustot apurtxo bat, ez? Ze, ez dut zesotasun botako? Kasi dago ez dago? Basaren, ezer, Alberto, hartu zu gaur pastilla? Bueno. Ondo, pixka bai, behar zuen. Hagizu, guztu galaria niko, esaten da, sabrosoia garela. Hori da, hemen txe, hau, arroza be, badabil... Orduan, gero labera hori jungo da? Gero labera hori joango da. Nire utzia zuelan, labera sartu gabe hori. Utziko zuta, Horan, beri hortan nola jateko... Ez. Probatuko du, gu beti ateak irekita dena probatzeko. Atzo jan genuen, eta Patrik eta biok onartu bezala, jangarria dago Elbisen sandwicha. Horrela agian aukera nahi gauko nuke izokina gutxi inda, ero gordine jatea, baina labian egin ere, jango du, eta seguruko zua daula. Bai, bale. Arroza inda. Ontxe, arroza enya, puntuan dago. Labian denbora eramango izu gero, ez? Kosinatzen, nin berda, azkenean. Eta ontxe, honei, bai, egisa da. Isa inja dau. Eta honei botakot zau. Lehengo gatza, honei be. Zozo dauela konturatu da, Patri? Bai, ontxe probatzen emila da. Aztu injat. Ospina. Bai. Eta gatza bai, baina, sukria be. Jarriko zau apurtxo bat, azkenean. Nasketa, sushian eta erabiltzen. Bai, sushian eta erabiltzen dana. Apurtxo bat, holan, etxian ibiltzeko moruko nahasketa, oza, ez dugu holan errezaldera jota, ez dugu holan almidoia kendu da aurrekoan ingaben bezala, baina, eta pasako ez da zu horrek arriotzut, molde bat. Hemen, molde bat zuen. Bai, molde horretan ingo, azkenean, neurrixabe ez da oso handixa. Zorionak beti... Sushi pastela. Bai. Txarto, A ver. A ver, hau. Hola nengo. Jarriko oinarra izan. Vale. Eta gero gaineti doia. Izokina. Vale. Aguakatia eta gero beste errezeta bada, ez? Ez, aguakatiekin gero jango, bitxu honek, gero. Nori horrixak. Satituko ditxu golako karratutxotan eta sartuko. Oiene. Errebasan. Listorra. Bai, hemen, naturan laniteak hori dauka, eta guk hemen baulako gauzak izatik listorrak, gero noizia mein untziren bat ikusten du, gorkorrikak, gero txakurrak. Basurden bat. Basurdeik, bai, biankako pilo. Hori da. Satitxotan, gero sartuko lusokerra putxo bat, aguakata putxo bat, eta honekin jango, olako koieraka bat, eta holan jaten den gauza bada. Orduan, hau, ona, eta honei jarriko zau maonesa putxo bat gainetiko lan marratxotan. Gizu, ni gure lankadia batek ez esango du. Maonesa! Zetako. Hor bado konversazio bat, Pulp Fiction pelikulan, beltzak esaten dio besteari. Kakao horretan bainatzen dute. Kakao horretan, bai. Bainatzen dituzte patata frejitua Belgikan. Maonesan inguruan, ari da kasu hortan. Holatxe marratxotan. Vale. Beitu, maonesakit, datorren astean inbardu nik errezeta baita makaiagoa, eta maonesa azkenean arrautza eta izan da, gainerretzeko ero erabiltzen den zerbait bala, eta zuen maonesa batero, labean inaldu zuelako geruza bat, maonesa batekin, holandesa batekin, holandesa izango zanau bakizu gurinarekin da, eta beroan inda, eta gainerre inalda, holako geruza bat iken zaio gainean, ze azkenean arrautza daukanez, hor proteina badao eta kozinatu ingo zen. Hori da. Orduan, hau, hemen txapurtxo bat, zabalduko gainetik, Patri, nik holan ikusita, zuetan nire artean. Bai. Elbisek hau ezagutu bat zuen, agian sandwicha, agur esango zion sandwichari. Nik bai bixen artean hau nahi xaudot, Bai, aukeran bai. Aukeran bai. Bale, labera, 20 minutu, 200 gradutara. Venga. Eta eroen beste? Beste rezetat. A ver, hau... Oso ondo. Hor, siratza erabili duena, saltza hori, mina da, benetan pikantea da, Besteak gazigozoa zan, baina benetan siratzak indarra badauka,
atzo arixa saltza erabili genuen, eta arek ere, eren egun erabili genuen, arek ere indarra dauka, baina, bueno, siratza ez da atzean geratzen ez da ere. Ez da geratzen. Atzean. Eta, bueno, famatua den errezeta bat, berez Tailandiako dala izaten, baina olako sukaldari korear batek estatu batuetan famatu egin zuen, eta hortik mundu guztira edatu zen, bere berzio egin zuen, eta, bueno, indarra. Egia da, bueno, saltza pikantiak eta pixkanaka jentiak ero, eta oitxura gehiago dauka, ez? Lehen gu pipermina geneukan bakarrik. Lehiak eta egoten dieta dana. Baina horrek erotuta. Ze behar daukate, hori, zegoen telebizan, zegoen programa atolako bat, ez? Juten zian jatetxetara, eta ez dakit, 20 egaltzo jateko gaidenak, ez dakit ze saltza minarekin, bueno, hemen izango du argazkia, eta horra gertuko da, podium batean, da, jate jendia da izerditan sofritzen handa. Ze nezezia, jatia plazerra da. Lanetan jarri bitzut. Lanin jarri bitzut. A ber. Zein bada? Euli bat hartu lan? Txikia garenez. Bai. Hartu txikia zuretzako, tanetako atara laban bat. Opi. Ondixa o txikixa? Bueno, txikixa edo ondixa, hori berdin jat. Vale. Lehenengo kenduko puntak, eta entzalada hau egin da, bebai oso ezaguna. Eta orduan, nik atzo, WhatsAppeteko taldetik, hemen txorienen, eskatu nahuen, bisotz. Bisotz? Honen jatekoak, hauetakoak. Horrek, gai. Badak izan behar duzu, mozteko eta beraino ez heltzeko, ez? Hori da, ze azkarra zaren. Nire promozioko 27. geratu nintzen, ze uste duzu? Bueno, hori. Eta ze amainokoan, ze lodirakoan egin duzu? 0,4. Vale. Vale? Gero mongotzau, buelta. Bai. Eta ingo ditugu mosketak, baina, bueno, eskointzidetzeko mosketa honekin. Bai, zera. Mosketa honen erdixan. Orden fina, ez date kabitzen erdixan. Klasia arreta jarri. Ja, asealdu hasieratik. A ber. Holaxe geratzen da, Hasselback patata bat bezala. Emongotzuen bora, emongotzuen. Bai, baina ez dudana da ikusten, nik betaurreko gabe, Patrik, gertura ez dut ikusten betaurreko gabe nik. A ber. Hortik, ja. Bai. Ondo soiaz? Ala! Ez, nire apurtin jat. Nire bebai. Bueno, hau, a ber, lodi hau hain barna, Maixu, beste batekin frogain aldut, luzea horrekin? Ez. Ez, hori gordetauko zuzen. Garo, hori gerorako biau. Lasai, nire bebai erditxik moztu jat, baina... Baina, bueno, a ver... Hau da gure estilo, ez? Gure era. Hori da. Lasai, atarako da zeuse. Hau. Bueno, ni, beraino nazen esaltzen, bitu, moztu da. Hau lodixa hain bar zan, bai, jakimana ben eixe da. Bitxu. Bueno, holan geratzen da, ez da, akordeoi bat bezala. Eta orduan hau jendiak itxen dau, holako salmuera baten edo jarri, eta akordeoi itxurako honek luzokeren txala da. Orduan, hau egin dio. Baina, bueno, jateko leku berdina doa dana, eta holan, ez? Hori da. Gopor baten bian noia. Vale. Eta hau gero, nahaztuko, bitxu, oliba olioa biharrian, hemen txedau, sesamo olioa. Jak, barrura. Ospina gu normalen erabiltzen dugu, sagarrana edo arrauana. Kasunetan, arrosana. Eta gero, ontzeko, gatza erabili biharrian. Bueno, gatza bebai, venga, jarriko zapapurtxo bat. Gero, estixa. Bueno, jausten dan bitartean. Ni pikautan hau hemen, Hau etxean eman behar dut, erosi barritu 2 kilo luzoker gaur, eta ondo inarte etxean egon gona zensaiatzen. Praktikatzen, azte buru zuen. Kusiko zu. Hemen txe, berakatza, eta hau izango da, ontzeko erabiliko dugun, hori, bueno, prestaketa. Habengo, sardexka batekin olan ondo nahasi, igual gutxien jogu, baina. Eta, hemen txe gure luzokerrak jarri. Zer, zelan zoiaz? Atara jatzu! No. Betxu, nik baino bete indoso. Hemen finau. Kea. Jo, luzokerra holan be... Oi, bueno. Oso ondo. Oso ondo. Ego luzokerra, Bai, ez da? Eta luzokerra dakizu azala eta dana jan iken dala, mesez jan. Teko la kalterik. Bueno, ondo garbiluta badau. Betxu, esango zut. Labekua geratzen jako 15 minutu. Bueno, ontxe, gutxi hau. Hau ontxe probauko zean. Hola da? Bai. Hau zan reseta ba? Bai, betxu, zego zua.
Hombre, bakarrik jatia baino, hobi hau badago. Eba, puntuak. Fenomeno. Bueno, orduan horri txon bihotzu? Hori da. Itxoingo, eta ino dagoenien, torriko gara, jatera. Pila jatera, bikain. Noria. Bai, ekarri genuen, eta lehen egia esan niko esan ziaten oso normala zala, baina txorienen ez da izi gertatu zaion, ero kontakiatu zaion lantaldearen hemen daukagun energia berezi hau. Kamaratik kanpo pasatzen din gauzak eta aiene. Egia, esan gu, eta hori, behin baina horietan esan dugu, giroa ederra daukagu gure lantaldean, eta hori eskertzekoa da, bueno... Nik uste nabarmena dela hori, ez txorien ikusten dagoen entzako eta... Bai. Pentsatu dut izango dela. Bueno, gure alga noria, hasiko gara holan puxketatan eta mosten karratutxotan. Azkenean, ideia lehen esan dutzu egun moruan da, karratutxo bat holan hartzia, hementxe arroza pultxo bat jartia, lusoke esatitxo bat, aguakate esatitxo bat, eta hau, barrura. Orduan, holako laukitxotan mostuko dugu, eta hau bai, zatitxo txikitxetan. Hau izango zen, holako tako batzuk bezala, oinarria. Bai, sushitakoa. Baina, japoniarra, ez? Hore, igual hartasiakin egingo hobeto. Bai, pasea zu mesedez. Hartasiak, ezautzen guraizeak, besteen dako, guretzako hartasiak. Baina, bueno, hori... Hartasiak mundu osoak ezagutzen dago, Ez, betarreko unak ez, horrentzako guraizeak dira. Guretzako hartasiak dira. Bueno, guk, hemen, giro ona, baina noizean behin saltza eta pikantea eta izaten dugu, eta pikantea dena txarra ez da, pikantea bakizu bere neurrian dena bezala, bere onurak ere baditu, eta, bueno, digestioa laguntzen du, antiseptikoa bada, zirkulazioa aktibatzen du, gure gorputza berotzen du, orduan, euska bere alde onak, eta baita ere, kontu zibili barra egia da, norbaite baduka estomagoa, osabeleko arazoren batero, ezin du olako, ez da, gaur egun badaude pikantea, olako saltza oso fuerte batzuk, hor, botatzia olako pikantea, gaina ospina ero izaten dutela, eta gaziak ero izan dira aldiela, hori be, agian bomba bat izan daiteke. Baina dena bezala, bere neurrian, pikantia ona da, eta gainera, hor jente bati, gatzak endu diate, eta indana dago, ez dakit, zen zaporei, piper beltza, pikantia pixkat. Esaten zabin bitxu, COVID-akin eta COVID garaian, jende asko joen jako nori zaporia eta holan, eta antzematen zabien azan pikantia da, orduan jendiek garai horretan, basa antzematen zabien, perua hotza, gazixa edo gozoa, eta pikantea, edo azido, oso basikoak ziren zaporiak, eta jendeek pikantia, barra. Dilistak, ez dauka zaporerik, tomate entzalada bat, eta esaten zain da, ura murtxikazio bezala. Azkenean, pikante apur batekin, eta pikantea ez da zapore bat, berez, hartzen bat, daztamenak antzematzen zen du. Berez da mina da, gorputzain mina itxatzena. Erre, egiten digu, eta hor, badaude pikanteak eta pikantea, baina atara omen dute, piper bat, atara dute, kuadriako lehengunean, elkarrezketa bizan zen, ez da, ze piper atara duten, nasketa ezberdina, piperren nasketa ezberdina, espezie berri bat atara omen dute, landare berri bat, eta omen dauka, ustot, ekustearekin ja bakarrik pikatu egiten duela. Eta, nik, ze behar dago horretako. Pikante puntu bat niri gustatzen zait, pikantea asko gustatzen zait, baina puntu batean ez, sufritzeko moduan, sufritzeko horretako telefinko jartzen dut, eta ez da sufritzen dut horrekin. Bestela ez dut... Lagunak itxen beste katiekin, ez da oso, no? Holakoak. Baina nik sufritzea ez gustatzen, ez? Orduan, bere neurrian hartzen dut, txak, pikantia neurrian. Bai. Hau, iritziak dira guztiz, neurria partikular. Hori da. Ez dut partekatzen, Ze gehiago? Lusokerra. Lusokerra azkenen ingot, xafla batzuk hau xaflatan mozten bot, bihar arte egon gehike, bere zengo ditut, batzuk finak, hau da, hori, lusoker holandarra deitzen dana, eta, supermerkatutan, eta egotetan beti plastikoekin bilduta, hasi gutxi hau ditxu, da apurtxo bat gozu haua, da ez dakit. Ez daukat oitura, nik hau ez dut, inoiz hartzen. Nik egisa esan... Guk etxian bizaten dugunez. Bai. Eta lusokerra da gauzat, azten danean emoten emaka. Bai, ortukuak eta basarrikuak. Baina. Baitu, gureak egia gustatzen zait. Bai, unek... Da zordina. Eta ontsa, bai? Labekua. Ez dut esan errazta honen izena. Ez dut esan. Ez dakit.
Zer da? Ze otutzen jatzulan, esan daikena. Izena? Izokin, sushi, epela... Edo ingelesez, sushi bake. Eta zer da bake? Bake da alaberatua. Sushi alabean. Ba, nirea labean ez doa, gero, bueno, a ber, hor bestaldean, gure kamaren bestaldean, badago kirolari bat, eta gaurko bigarren errezeta apuntatu du, zeperari, ondo etorriko zaio, eta gaina zuei mendira eta txangoak itera eta joaten bazarete, eta holan zerbait energia ematen duena eta eramateko errazan nahi bauzue, geratu gurekin. Hemen, satarra geratzen dan bakoitzian, perexia jarri, gainetik. Satarra aldago. Bueno, polita be. Bueno, ba, ez pentsa, ni, bai. Bez, Eta beste zerbait emat, ez, baina egia da, oin, horrela ikusita, enuke esango, badakiralako, izokina dela, hemen iskinetan ikusten da, baina maionesan da hori geruza hori gainekoa. Mentxe, hau ez dakit zelan plateratuko dugu, baina, bueno, otuko jaku. Hau, igual, ireki eta pastel moduan, ze ustezu, burrum eingo duela? Bai, nik nahi dut, ez eitxia, ez, edo, bai. Bai, ez da, bestela espatula hori badaukagu, lauki txikia hau, Patri. Zane, hemen txe, venga, honekin. jolastera etorri gara. Ez? Eta plater batera, haber, saiatu. Ez, lasek. Ateratzean, edo esan. Berreun gradutara egon da. Txan. Claro. Nek irango zuela horrek. Hori bai, oin hartzerakoan, bueno, labanarekin moztu. Ez, honekin. Oiaran? Zoak, jendiak hartze ditxu goran behitu. A ber, asaldo, nik ez jakina nahi da. Hemen, nori bat. Nori bat? Abokate, pusketa bat. Bat. Lusokera purtxo bat, igual, erditxek moztuta. Erditxek moztuta. Honekin be. Txin. Holaxe. Eta hemendik behitu. Basic instinct. Koiara datxo bat. Igual, izokin gehiago jarriko zau. Uipi. Hori plater batean jarri behar duzu, ero horrela beri hortan, ero... Ba, behitu, hau. Jarriko bat hemendik. Baina itxatxita, ba? Bai, eta gero, esetasunakin noriakin pasatzen da. Esetasunakin ikusten duzu, ontsa kurruskari dauela. Baina gero, esetasuna sartzen dutzasunean, ba, bueno, badauka, behitut hau, aluminiozko paperakin gestatzen den bezala zein jarri kanpotik eta zein jarri barrutik, zein izango zinun? Hau kanpoka izaten da, ez? Hori da. Hemen ikusten duzue, kanpoan daukana kurruskaria dana gehiago, hori barruan, eta distiratxua, kasu honetan, kanpotik. Aluminiozko papera, baina alderantziz. Gertatzen den bezala. Gero hemen txe. Beste bi izatitxo. Pipi. Eta hau gero, Patri, soja saltza batean bustialko genuke, ero nahi izan ezkero, ez? Hori da. Holaxe. Baina hau jendiak itxen dauena da, askoz berrex hau jartzen dau, holako bol baten edo, holako gopor baten, eta holakoak iguala, hundixauak imiko ziren, eta gero zuzenean jartzen dago honekin. Txak, hau erabiltzen da goiara moduan. Baina hondikan oso bero da orduan guk hori ba, ezin gehik egin. Eta hemen, bi dauzen arren, betxu, altza usuria. Txikia altzi da, espada. Txikia. Eta hemen txe, aurkezten dutzuegu gure sushi beika. Moka dutxoa. Hale, barrura. Azuk baten jandozu? Mokauan jaten dara esan diote. Nik bi mokadutxotan, eta hau jate duten bitardian azaldu ze zein gozun. Ez, nik esan dagoa. Mendira eramateko lako barratxo bat egingo dugu. Txokolateak, kakaueteak, datiak, zeatea aldara izki. Lau osagai, gehi gatza, Patri. Simple. Bai. Eta gatza askotan ez da osagai bera besta hartzen, beraz, lau. Lau. Eta bi lenguzuak, ero bi anaiak, familia berdinekoa. Kakauete krema eta kakauetiak, eta hau gaine uneko egun, kakauetia da. Ez da beste zerrik. Hiru osagaitxo. Hiru osagai. Eta morriztengoa, ze honi. Bueno, ezingo dituguna, alako datil, txokolate eta kakauete barratxo batzuk ingo ditugu, barratxo energetikoak. Eta oso erraza izango da.
lehen bizi txokolatea urtzen jarriko du, datilei ezurrak kendu eta horrelako erretilu batean oinarren jarri. Gainean kakahuete krema. Kakahuetea pixkat puskatu, kakahuete krema gainean jarri, eta ero gainetik txokolate urtua botako diogu, gatz eskata batzuk, eta gogortzen utziko dugu. Hartu, ataletan moztu, eta... Hale ba, barrura. Erresaua ezin da izan, Gainera, ikusi dut, honek datila, gainera ez dozein datila aukeratu ditxusunak. Ez honenak. Normalean, txikixenak edo izaten dienak, edo geixen ikusten dienak, izaten die deklet nor, erakuak, izaten die askore txikixauak eta gogorrauak, eta honek, bakarrik ikutu dabe, pasako estezu bat. Bakarrik, da gurina antzerakoa, da, irikiko ditut, ezurrak ikusiko ditut nola kentzen diren. Diguna, pasaba da. Eta honek medjul datila dira. Kalidadian eta presioan nabaritzen da. Batzuk gero besteak, aldean nahi baduzu jakin, lehenko eta behin tamaina, gero aragia daukaten, aragi guztia, esan, ezurra txiki-txikia da, hor gehiena jatekoa da. Eta ero presioan ere, merkeak, ez dugu esango, direlak bestekin konparatuta... Kiloa 15 eurotan edo egoten da. Bai, eta orduan, baina beste alde horrak izaten dira txikia batzutan inoiz baten bat ona ateratzen da, baina, bueno. Nik hori behitu, zuk gaur inbiozuna. Askar-askarera da askotan itxen dondik, lehen geixau, eta itxen hauen bat zabaldu, zabaldu, azurrak handu, koiara kada batekin, hortaz bete, kakahuete kremakin bete, eta gero txokolatia urtu biharrian jaten honan zati bat erdixan, eta txak, holan, bonboitxoeran jaten dauen. Hau da, errez da, kontzeptuz bardina, baina, izango dela, errez da garatuagoa. Bueno, nik esan hori esan dako, hemen bakizu gaurko egunean internetetik eta atartzen dituen errezeta birala hauetakoa egin ningo dizuet, eta ikusten duzu ez dauka ezerre, hemen da, hartu hauek irekitzen jungora, ezurrak kendu, eta labeko erretilua hemen garrantzitsua da jartzea, gero honi buelta emango diogu, eta askatzen nahi du. Eta ingo duguna da, esan dezagun, alde, kanpoko aldia, behian, gero izango da, la buelta ematen diogunean hori ikusiko du, eta bestia aragiana gainen. Hemen montatzen jungo gara gutxi gora era, gero honen gainean kakahuete krema jungo da, kakahuete batzuk, eta txokolate urtua. Orduan, gero hemen, oloa tal batzuk, fruituak nahi bauzue, almendra sartu alde dituzue. Olako, bai, nik gustatzen jate, varianteak nahi duzuna. Estatu Batuetan, jarten dabe asko, osaltzeko, ogitarteko edo tostada batzuk, eta itzen dabe kakahuete kremiakin, eta gero jarte dutze fruitu gorrixen marmelada gainetik. Bai. Olako, geruza basatzen bozue bai fruitu gorrixen marmeladakin, oso goxua. Hori, berez jatorriz da Marokoko tafilat eskualdekua, beste batzuk esaten daue Irak... Dati jau. Bai, dati jau, da... Gletnor, ez, medjul datia. Medjula, bai. Medjul, makhul, tamaral makhul, medjul, horako izen berdinez ezagutzen dienak, eta baina, gaur egun egisa da, Palestinan, Mexikon, Arabia Saudin, Ego Afrikan, Jordanian, Egipton, ekoizten die pia bat lekutan, ze egisa da, zuk esan dozu moruan, presixuan igartzen dela, orduan, ekoizle izaten bazara, da, didutarte geixo bat badozu honekin, A ber, hori, aguakatekin gertatu dena, Patri, jende pila bat hartu, eta lehen bananak eta landatu da zeuskaten tokian hartu, eta baina aguakatea, eta gu Mexikon egon ginen Chihuahua inguruan, antza oin, lehen beste landare batzuk landatzen zituzten, da gaur egun aguakatea sartzen ari dira. Denak, eta zerbait, presio ondo ematen duela, eta gainera, lana be, ez du gehiagin ematen. Guk hauek, eltsen egon ginenean, han badau beraien palmera, 300.000 palmera ondo daude, eta tartean, badaude medjulak ere, eta pila bat. Eta zuk, jakingo zu geixo, kirolarixen artean oso interesgarri dan fruitu lehor bada, zezkenien energia pila badauka, azukria eta, koipia eta, baina osasuntxuak dienak azkenean, askotan gozogintza naturalian edo gozogintza osasuntxuan azukria ordezkatzeko erabiltzen den gauza bada, zezkenean edulkorantzaileak eta azukria baino osasunagoa da, eta osasuntxuagoa da, barkatu, eta, erabiltzen da. Guk hemen egia da gaur barratxo moduan ingo ditugula, baina bera, dati jau bera bakarrik eramateko erresa da,
jateko, ez du behar bilduta eraman beharrik ezer, ez da urtuko, honek egia esan, txokolatea eta tartean daukan ez da hori, bero egiten badu, egia esan, urtu egingo zan, ez? Bai, eta gero askotan, gozogintza hori osasuntxuan eta kontu askok eta nutrizionista askok esaten daue. Beitu, ze batzuk dira aldekoak eta beste batzuk ez. Batzuk esaten daue, beitu, azukria, olako dultziak eta janbitzuzu oso noixian behin. Igual, astian behin, imaginau. Orduan, astian behin, azukria normala jaten bozu be, berdin da, ze astian behin janbiozu. Baina batzuk pentsatzen daue, osasuntxua danez, egunero bako pastelak datiekin, honek azkenean, kakao eta krema dauka koipe pila bat, azukria bebai badaukie datiak, eta estiela guztiz. Osa, ez da luzoker bat jatia moruen. Izena jarri du, barreta energetikoa. Energia ematen du, energia jasotzeko errein behar dugu energia baita, hori matematika kontua da. Zuk 2000 kalori sartzen badituzu gorputzean, eta R1000 bakarrik, matematikak ez dute ematen. Hori, eskendiak poten da, hori, akordatzenak, lagun batzuk joan ziela Donejako ebidia itxen, eta, karo, egunien itxen zinete, oza, itxen zen itxun, 20-30 kilometro da, ibiltzen. Eta orduan, eltzen ziren, lekutara kriston da lehertuta, baina jaten zauen, osea... Doblia. Eta batzuk esaten zen, Donejako ebidia itxeko hori, argaltzeko da, inbidogu ez dakiz, eta etorri ziren, isa asko zen potolo, gero, herrira heldu, ez dakiz, bokadioak, hau estia, dultziak da. Bueno, txokolatea urtzen, hemen kakaoetek geruza bat egin diogu. Gero kurruskari bebai egoteko, ez da? Krema, eta koska egiten dugunean, ni gustatzen jaiz. Hori, badakizu, ointxe saltzen dauela kakaoetek krema batzuk, bata dau, suabia eta bestea kurruskaria. Eta orduan, saltzen dotzue hau, baina satitxuekin. Kakaoete satitxuekin. Osa, bai, eguneko egun kakaoetia, baina satia atal batzuk... Eta gero, tartian, euskazu hartzitxitzi satitxuak. Bitxo. Bai, esain handixak, txikitxua goa die, bai, ni gustatzen jat. Kakaoetia, ni, a ber, amorratu banaiz, eta ezin ditu jan nahi ditudan guztiak. Zatatze diatea honek akne granoak gero dienak, baina sudor barruan. Benetan? Eta da, mingarria, oso mingarria. Hori, kakaoetik injatu? Kakaoetia jate maitu eta askotan, 2 egun segida jate maitu kakaoetiak, nera bezarenean eta niri, neuzkan, granoak. Kakaoetiak konkretuki edo frutu lehorrak eta gantzak eta? Kakaoetian koipea ez da nire gorputzak sudor barrura bideratzen du, segatik, ez dakit, espabilatzeko nik. Baina, hau dagoeneko, berua dagoenez, bere beruarekin bakarrik. Ez trapotxo bat hartu. Ez, hemen oraindik ez da urtu, atalen bat hemen daukat, baina, bere beruarekin bakarrik, oin urtuko zaigu, eta gero gatzana. Gatzana nik uste dut interesgarria dela. Hemen, Patrik eta biok askotan esaten du, gozogintzan, eta holan, bizkotxoei, eta gauzei, horako gatz ikutu bat, altzatzeko, emango dio, ematen dio beste bizitasun bat ematen dio. Emongotza. Eta interesgarria da. Orduan hemen, gatz eskata botako izkiu gainetik, eta gaur egun, txokolatea gatzakin niko ohikoa da ikustea saltzen dutena. Eta olibakin, eta honek, lehen gabitzen, kirolai buruz eta berbaitzen lehena zenbat energia, da zenbat erre, da zenbat eserre, eta gaur egun, ez dakit dakizun notizia dirakurrenan lehen gugunean, sedentarismoakin lotuta dauzela, 34 gaixotasun desberdin. Etorri aldiela, holan, eserre zeitearen? Bai, azkenean ez pasa mugitzen, holako gauzak, gizentasuna, intsulenarekiko erresistentzia, gaixotasun kardiobaskularrak bebai, artikulazio arazoak, eta bauz, gaixotasun pila bat. Eta jendeak, zuk bebai, aipatu duzu behin baino gaixautan, guk esaten dugunean kirola itxia osasuntxua dela, zuk ez pentsau maratoi bat korrikain biozula, edo goi mailako kirola hau lehertu arte baduz, kirol mota batzuk, ingarrixak diela honan egunian zier, eta hori gainera, laguntzen dauelako, zer? Ingarriak esan duzu, eta hilgarriak, urertu hori ingarrixak. Gero... Hilgarrixak, ez dugu hori txorienetik inoiz gomendatuko. Ez da, Patri. Ibiltzia, bizikletan ibiltzia, paseotxo bat, oza, ez da... Etxeko eskilerak igotzea. Hori da, bai? Etxeko eskilerak igotzea. Gaiu hartu biharrian, hori eskilerak igotzea da... Hori ba, nik askotan ikusten dut, gimnasiora joeten jendea da, gimnasiora, kotxian. Herrian bertan bizita. 10 minutu daukotzu gimnasiora ino, joen zaitxe ibiltzen, ez? Edo, 15 da,
Bueno, ba hemen gure gatz eskatak, Bai. eta honek, oskaiura jun behar du, eta oskaiuan gogortzen denean, horrelako zerbait izango den, nuke? Orduan. Hau, oin hartu. Horako lerrotan, ez? Bai. Lerrotan, karratu txikitxoetan, azkenean, forman arabera, forma gurozasuna emon. Bai, ero mokadukoak izan handia, Txokolate ondo bota diot, Bai. Nio. Etxo. Bota diot txokolatia, bai. Txokolatia, uneko, zenbat? Hau, euneko 70-koa, jarri dut. Hori bai, txokolatien arabera, baldozue jarri uneko 85, uneko 80, 70. Ero txokolate ez duna, gustatzen zaizuena. Hemen guzkar esaten hasiko, zein hartu behar duzu. Bitu, azpitik holan, holan, goitik, bestatzuk. Ai, politxak. Txokolatia betik, hau. Beraz, hau egin, eta bintxe txorien ebukatzen dagunean. Hauek erreimar, hauek janin goitxu patri, baina gero, noski, erreimar da, lehenko matematikak. Hemen daude, orduan, ba hemen dauzkazue. Ordutxo bat, korrika, igeri, apurtxo bat, yoga bebai komeni da, itxera. Ero, a ber, Patri, hemendik etxora oinez esaten dugula, kirola hain behar dela neurrian, hemendik etxora oinez guna gara. Beratze egun. Gutxia bere. Hemen dauzkazue gure txokolate, kakauete eta datil barratxoak. Hau hartu. Hori zuretzako. Venga, nik hau txiki hau. A ver. Egisa gatzak emoten dut da. Hau da. Hau da. Ba. 500 kaloria momentu batian pasioan hemen gora eta bera erreko ditugunak. Ero ez dela, xista bat bota. Eta horrekin... Moria. Ez da esebe pasetan. Bihar ziala da, Patri, orduan. Disfruta hau. Eta gurekin bixar gogoratu hemen egoten, eta gurekin hastia bukatzen. Gure...